Miluzera, jendea etortzen da jolas egitera. Bai. Noski, hori bai. Diru pixka bat irabazera ere, bai, Albada, aldela. bai. Ze jende askoren arazoa da, dirua aurreztu nahi, eta ezin hori, ez da? Bueno, jende horri laguntza txiki bat emate aldera, aurrekoan deskubritu nuen, literatura bizka bat irakurtzen. Ah, bueno. Literatur munduan irakurrira, burrituta ero bat. Antzinako txinako metodo bat, aurrezteko metodo txinatarra. Izena du, txamponka, txamponka. Eta, zera kontua, zuk bilete batekin zerbait ordaintzen duzu, bueltan, txamponak emate bizizute, bat gorde, eta horrela, txamponka, txamponka, hiru mordo bat jasoko duzu. Dadozen labure lehiak, mesedez! Ekita Josu, Ian eta Lene, Josu eta Julen. Ai, mesedez. Ekita Josu, uste dut zaizue, eki metodoa? Bai. Izena, errepasatuko dugu? Txamponka, txamponka. Txamponka, txamponka! Zuek txamponka, txamponka eta saioka, saioka, ari zarete, 6 saio gurean, 200 euro irabazia dagoeneko. Zago txarto, Ez dago, ezki. Gaurkorako asmorik? Ba, diru pixka da tirabaztere, bai. Geixiago. Txamponka, txamponka jarraituko dugu. Donutx batzuk eta... Bai, ez da? Bai, zeo zer. Eki, aipatu izan duzu, gauza askoren artean, geografia ere interes handiko esparrua duzula. Bueno. Herrialderik konkretuki horrela, bereziki maite duzunik. Ba, ez da Asiakoan bat edo. Asiakoren bat, txamponka, txamponka, bertara joateko noski. Zakua irabaziko bagenuekin nora, bidaiatxo bat. Ez da gait. Adostu bako ginen, ez? Kao, Josuk ere baduelako partea. Hori, pentsatu duzu, Josu? Zakua irabazizkero, banaketatan nola ingo duzuen? Erdia eta erdia marko. Bale, ados. Bueno, gero pixurako ere bai, aina marko da diru pixura. Baita ere, alegia, zatitxo bana zuentzako, zuen plazerrerako, eta beste bat pixura bideratuta. Horretarako egin behar da, irabazi aurrena. Ez da gauza erresa. Bueno, ia gaur. Ea. Animo bikote, zorte hon. Ai, eskerrik asko. Bigarren eguna, Ian Elene zelan zauzie? Ondo. Ondo indartxu? Obeto? Elene bai ez da? Bai. Etorri lehenengoan desaten da zer da, baina ja behin sartuta, baina guztora dauz. Bai. Ondo, 150 euro, zea zertxu? Bai. Bai. Txamponkan, txinue eta saioka, oso japoniarra. Baita ere, txamponka eta saioka. Gaur, saio honetan zelburu, jarriko dugu? Bueno, barriro sokantirara llegal bada, gu posik barriro torten bagara. Oso ondo. Bueno, gogoratuko dugu, besteak beste lagun, bikote, hemen dirutxu ebile gatozela bidaia eder bat egiteko, aipatu dugu, albada oso urrutira joateko. Bueno, bortarako pilak jarriko ditugu eta puntua biltzen hasi. Hau pasuek. Eta bikote berri bat miluzen, Joldi eta Julen. Eixo. Hementxe, bueno, hori egia da, hori horrela da. Hortik aurrerako ikusiko ditugu. Joldi, nondi gatoz? Endaiatik. Endaiatik izatez? Usurbildarra. Usurbildarra. Baina ez dut inorre ezagutzen. Endaiarra esango dugu orduan orain. Bai. Vale, fenomeno. Julen, zu berriz? Bilbotarra. Vale, fenomeno. Miluzera etorri gara, nolatan, Julen? Niri otu zitzaidan. Bai, zu izan zara erruguna, nola bai? Bai, apurtxue, bai. Bera ia egondakoa da, ni ez, eta, bueno, historize da, Aste Santuan joaten gara kuadrilletxo bat lasarteko jendegaz, eta beti jolasten dugu Miluzera, eta esan genuen, joango gara zuzen. Lagun talde baten jolas bat izatetik, ja, iritsi gara Miluze profesionalak izatera. Eta ondo pasatzera, batez be. Ondo. Ez eta botea eramatea. Baita ere, bale, ados. Badakigu nork irakurri duen txamponka metodoa hemen, argi dago. Joldi, irakasle zu? Bai. Ze mailatan aritzen gara? Aurrezkuntzan txikitsuekin. Ze ondo. Ez diate begiratuko. Ez da? Bueno, Julen, zu berriz, unibertsitatean? Bai. Berdela naz. Berdela? Txitxarroa eta bedela, alegia. Bale, bedelanetan, oso ondo. Platoa eta ondo txugun jarrita daukagu. Bai. Ez dela ardura hori ere zure esku utziko dugu, Egoten da, olakoek. Oso ondo, zora garri bikote, Ongi etorri dan hori. Eta adi danok, 40 gora, Miluzeko zakuan gaur, 41.000. Wow! Ia banatzen dugun, pixu batakonek? Bai, baita publikoak ere, Barkatu! Barkatu! Azkoiti arrak, txalo, Nietorri! Arrastoak guk prest eta arrastoz arrasto azteko. Gure lehenengo taula ere prest, kontzeptuak eskutatu ditugu, Eki Josu danok asmatzeko prest, seguru. Lehenengo arrastoak dio, edozein tokitan aurkitu dezakezu. Bai. Festa. Ian, Elene. Zerua. Epa, Joldi, Julen. Ura.
Bigarren arrastoa, futbol taldeek ere ezagutzen dute. Belarra. Ian Helene? Publikoa. Joldi, Julen. Atea. Ari gara, bueno. Txirrindulari bezala jaso nuen nik. Ez dakit. Erbota. Botilline. Kopa. Joldi, Julen. Domina. Jauren gorekin. Venga, guzona, astiroago gidatzen dugu beragatik. Frenoa. Ian Helene. Aizea. Joldi, Julen. Seinalea. Lotura badu horrek, nola bai? Berarekin topo egitean eskara posten, bapez. Eki Josu. Marra. Ian Helene. Iazertxo bait. Paso, bestela. Paso. Joldi, Julen. Txartel gorria. Lotura du horrekin ere. Kartera ireki arazten digu. Eta zelan, eki Josu. Venga, zer da? Lotura egin, danana. Ez dakit. Ez dakigu? Paso, beraz. Paso. Ian Helene. Txartela. Ez, Joldi, Julen. Azkena gozona. Kutxa. Kutxa. Venga, azkena. Legea haustean agertzen da. Venga, lega hauste bat, kartera, irekitzen diguna. Isuna. Venga, Isuna, kostaka. ai, vale. kostaka baina. 40 puntu galdu ez irabazi kasu honetan. Eta Ian Helene bigarren taula. Eta leheneko arrastoa botata, zeuek erantzuten lehenak. Eta ezin da edozein izan. Dantzari, eski jo que sé. Dale. Dantzari, Arrazoi. Bai, Euskal Joldi, Herrian. Julen. Erregea. Be bai, eki Josu. Lehendakaria. Hori, Ondo, bueno, bai. Ian Helene, bustita aurkituko duzu. Boskatu ezkero bai. Bai, bozkatu. Txirrindularia. Joldi, Julen. Buseatzailea. Buseatzailea. Hau da! Bai. Joldi eta Julen! 90 puntu zuentzat. Oso ondo. Ezin da edozein izan. Zun gaitzen nuke, Jaski? Bapez. Ni kontragoa, ni... Bai, maite dut, asko. Buf, ze beldur. Bueno, konfidantza kontua izango. Itxosazpize, ez. Gainean hobeto, azalean hobeto beti. Albada. Joldi, Julen, hirugarren taula. Bai, zeuek aski erantzuten. Eta leheneko arrastoak, dino, edozein txokotan aurki daiteke. Olkia. Eki Josu. Hautsa. Ian Helene. Sukaldaria. Babestu eta zaindu egin behar da. Natura. Familiakideak. Lorea. Dena ahazten denean geratu egiten da. Oroimena. Bai, lotura, venga, eki Josu. Denbora. Ian Helene. ez dakit. Botea. Hori ez da azten sekula, eh? Holtzan zen pantailan ere egon noi da. Oroigarria. Eki Josu. Gidoia. Ian Helene. Papela. Zinegotzi bat izan ohi du arduradun. Oso hona hau. Kargua. Zinegotzi bat. Paso. Paso. Kultura. Vale, Bikain! Puntu banaketa! Maiko berdintzalea, 60 puntu zuentzat. oso ondo. Horagarri. Eki Josu, hasi gara? Pixkanaka. Gorputza aktibatzea Bai. falta, akaso? Bai, bai. Igual. Imintzio batzuk hortarako oso aproposak. Ian Helen ez zuek beste aldean ere leku hartuta. 3 kontzeptu, segi, puntu arrantzan. Batzen, denbora. Txaron, Txaran, Eta orain hasi bai.
kamiseta kendu. Opa, bai, beraz? Dantza egin. Striptiz. Bai, Iopa. striptiz egin, oso ondo. Arratoia. Txoria. Ez, gertua oinen lehen, Sugea, Urtsintxa. Segi hortik. Sagua, ratoia. Katagoria. Ez, eta ere. Jota, tankerakoa. Mofeta, Ez da mofeta? Untxia. Ez, ez da mofeta? Tankerakoa? Askonarra. Segi hortik. Aseria, lukie. Hortxe gauz. Bai, oso Beste gertu, bat. Mofeta. Ez, Beste bat. hirugarrena. Telefonoz deitu. Bion artean egiteko dau, Bai, Josu, zuk ere? Tarota, telefonoz deitu eta kartak bota. Beraz. Tarota eta... Bezeroa. Bai. Tarotista eta bezero oso ondo. Beste bat falta? Eta animalia? Urtsintxa, Mofeta, antzekoa. Bai. Agian, mapatxea, antifaza falta. Mapatxea, bai. Antifaztxue falta. Bai, horrela irudikatzen da askotan eta... Gertu Ondo? ginen, Gertu ginen. Ondo, eki azken striptiza noiz inzu? Ba... Noiz eta nori? Hainbeste egin ditugu, esan, Hori. Publiko zabalari, ez da? Da gaur beste bat izan da. Ondo, 40 puntu! Egia esan. Ikusteko goa eman du, horrela... Oso dotore, bai. Ian Helene, zuei ere tokatuko zaizue, akaso striptizen bat edo? Ikusiko dugu. Bueno, horretan Hartu etorri lekua. Jode Julen beste alen zuek. Bizkor hartu lekua, bitaldeek. Ja, ba, 3 kontzeptuak asmatzen ditugun, Denbora. Ados, pentsatu ondo. Eta hasi. Ilea orrastea. Ondo, Ilea. bai? Lotu biak. Trentza. Bero? Eta? Bero? Esan zerbait? Ilea eta hori, zer da? Trentza, ilea, Trentza. txirikorda, Trentza ez. pelukeria, baina erreta... Rasta. Bai. Hasta, gozo, ondo. Osus. Jan. Bai, Natia, zerbait handia, bai, zer da? eraman kupela, barrikote... Ez. Jan, zerbait. Bai, jan zio Zateko zer. da. Sautu. Bai? Zer zaten dabil? Parrillada edo... Ez. Barbakoa. Hirugarrena. Venga. Itxusian egin. Itxua. Itxua. Eskutaketan, eta... aurrak eskutaketan, aurra eta Eskutaketan jolastu, bai. jolastu eta... Eta, jateko hau zer da? Jatekoa, zerbait Nondik hartu handia, du? basoa, egurra Prestatu. moztu, Kalabaza bat. Kalabaza bat zen, bai. Kalabaza bat. Bai. Urretik hartu eta, bai. Ondo, kalabaza ederrak. Bai, hori da. Negosorako, ondo. Gero Helene egia da, ez duela zertan beti horrela izan, baina askotan, bai, rastak eta zera... Lotuta egoten dira, kasu asko. Bai. Bai, Ondo. 40. Ez du zertan, Baina, bai, estatistikoki, badago hor zerbait. Joldi Julen, zuek mintzio gile, ondo ez da? Bueno, Ia ba, ikusiko. hartu lekua, Saiatu. Eki Josu bestaldean, bai, astesan dutako proba jolasoiek ere balioko dute zerbaitetarako. bai, horre bai. Ia ba, denbora. Publiko gabe. Zuke? Hasi lanean orain. Lemizikoa? Borbor egin Zukaldatu. Egosi. Kontu zagoa, Bagetek. Spagetiak. Osagaia bota. Osagaiak, putzera, burruntzalia. Olioa bota. Olioa oso ondo. Igeri egin. Arrantzatu. Bai. Arpoiarekin. Arpoia oso ondo. Oso ondo. Eta hirugarrena? Agua itxita, venga. Elefantea. Elefantea eta turista. Bai, zoan elefantea eta? Zoan elefantea, argazkilaria. Eta turista. Bai, bisitaria, turista. Oso ondo. Ondo? Bai. Ondo, parretako kuadrili pozik. Bai, praktikak ondo egin da, egia, Joldi gogoratu hori, imintzioka, ahoa ere, isilik, mantetzea, komeri dela. Irurogeina, aupazuek. Imintxokatik eroglifikoetara goaz, 2 eroglifiko prest gure talde guztientzat. Eki Josu, zer bukaziko zarete, veteranoak zarete eta hemen erakustaldi emon behar da. Lehenengoa, mutilek, denpora. Lasterketan irabazi du, Gaztain, ia zer da? Amia. Gaztain. Ez da gaztaina. Gaztain, urra. Bai,
Bai? Urko do... Venga, segi. Urko do mia. Urkoa mia. Lasterketan irabazi du ur? Urko... Mina bai? Ez, Urra. Urrezko. Hori bai. orain. Urra, kenduta ur. Ko ez. Ko erdia eta ezetz. Ur, ez, ko, do, min, a. Bai, lastima. Vale. Zilarra gehiago igual. Ala ere, bueno, ematen du, pista be bai, enuntziatuak. Hori da, lotu. Ekitxozu beste segundo bat behar genuen. Venga, hau bai, guazen denpora. Ja ba. Nire ondoren izango da, Zure... bai, Zure... zelan daukekue, Lo. ez, Lo, siestan. ez, Txanda. postura, bai, egin, eragiketa, venga. Zure... Zure? Zure txanda. Zure txanda. Bai. Etxanda zegoen lekue, eta azteta hori aldatzen dugu isagaitxik, etxanda, eta irakurtzen dugu, zure etxanda. Ondo, bitik bat, zilarrezko, mina, 50 puntu bikote. Ondo. Ian eta lehene, eroglifikoak, eroglio gaiztotute dau. Gaiztotuta. Bai, azerra dau. Nabaritzen du lehiakideako Sofin da biltzala, eta orduan, bai, erasotua sentitzen da, Eta gero bai. inbidia breibe, bai. Baita ere, berak ez du bikotekiderik. Berak ez dako, bai. Ian elene, sentitzeot, ia segertatzen dan. Guazen, lehenengoa. Zenbat urte ditu Elizako, Gaiak... ez, Kano... Bai? Hor? Bai? bai, Kanor. Zenbat urte? kanoak egin eragiketa, Hiru kano... Elizako? ez, Ganorra, ganorak... Kanor... Ganoak... bai, Ganeak. eta hor esan zu, Ganora, ui, kanoak. Gehi hartzen diogu, karen ordez, ganoak, hor ganoak. Organoak, bai. Elizara joan egin behar hortarako organoaren lotura egiteko, akaso? Ba, horri bilgara. Guazen, bigarrena, denpara. Non bizi zara? Bizua... Zu ez. Erre... Erre ez. Kea? Bestera batera. Ez, ke ez? Garra... Bai. Garran... Zemat. Bigarran... Bigar. Bergaran... Bigar. Bigarrenen... Non bizi zara? Bigarrenean. Bai. Zua erre, kea... Bale, garra, tarteka horrelere adierazten dugu, bigar enean. Oso ondo. Fiskalatzeko tan gine, baina azkenean sartu da, eh? 50 puntu zuentzat ere, oso ondo. Joli eta Julen, imintzioka izerditan izuia ez horren beste. Bueno, Honekin apurtxu gehiago, bet. akaso? Igual eroglifiko batzuka, salon izerdi apur Bai, bat. ezta? Guazen bikote, lehenengo garen para. Maldan bera, ies egin zidan, Arpada. bai, Ardapala. venga, bestera batera, bekue. Ar, Paladan. Bai. Arpaladan. Arrapaladan. Vale. Vale, oso. Arra, goian, eta paladan, durangoko azokan, arra paladan. Oso ondo, arra paladan. Ies egin zidan. Vale. Zelan, Julen? Ondo? Bueno, bagauz. Bagauz. Ez da lagitxi. Ez da gitxi, eh? Batetik Ia bat. bigarrena, guazen, denpara. Zardeskatik erori zait. Sauna. Sauna. Sauna ez. Jacuzzi edoz. Ez, bestera batera, venga. Dutxa. Ez. Ez, hori... Spa. Vale. Espa. Venga, bekue, zer da? Espata. Ez, espa, bekue zer da? Esparata. Gezi, spa... Gezia bai, egin iraiketa? Geti. Espagetiak. Bai. Gauen, txo. Espa. Espa hori goian, eta geziari zetate gaitxik aldatu, eta etia, espagetia. Oi. Beste aste santu bat falta zaigu entrenamentu lanak egiteko. Baina lehenbizikoa sartu da. 50 puntu zuentzat. Eta aurrera egin aurretik egiazki txaloki bat orain. Oso ondo. Txalo jotzea ere gustatzen zaigu, horrelako publikoa izan da. Bai. Zesanik ez. Gazteizik iritsi zaigu ala helarazi digu Eneko Irastortzak, kontua da bertako autobus batean iragarki bat ikusi duela, iragarkiak Errioxa saltzen du nola. Bai. Errioxako turismoa eta sustatzea du helburu, eta bertako mezu nagusia nabarmendu aurrena euskaraz nabarmendu dute. Errioxan sentitzen duzun hori, eta gero itzulpena txikiz, gazteleraz. Aurrena euskera eta gero gaztelera. Errioxako herri askotan entzuten den moduan. Ezkarain esaterako aurrena euskera entzuten da eta gero gaztelera. Beraz, segi horretan. Txalo bero bat, zuetzako. Ondo! Zer sentitzen zu, miluzen zauzenien?
Ni segulako poza, zergatik? Dinot, momentu hau iristen da nien. Ba, Zer sentitzen zu? Gaur presio puntu bat ere bai, bulegoren kantu bat abestera goaz, bulego askoitiarrak, publikoa askoitiarra. Bueno, presioa zuen telatuan dago nolabait, Zuen herriko talde baten bertsioa egiteko prest? Ia ba, 1, 2 eta 3. Biluzteko esku, hartu ezazu. Hau askoiti! Ondo! Bueno, herrikideak izan da, zertxo bait gixeago ere espero denuen. Urrengoan hobeto, akaso. Eki Josu, zuez espero? Komo imatzuk, akaso? Bai. Ezta? Eta puntuak era. Zora garri, eta puntuak ere bai. Ba, hortarako, lehenbiziko eskua, lehenbiziko esaldia. Amonak abesten zidan. Hasi balanean. Non, hitz egiten da, Kashmirera hizkuntza Polonian, Indian, Turkian edo Iranen. Bai? Turkia, igual. Turkia. Turkian? Ez da zuzena. Iran. Iran? Bigarren errebotea? India. India? Hori bai. Lehenbiziko puntuak zuentzat. Eta izkiak. Aurrera. Nola esaten da ondo orraztutako hilea erronkarin. Hile fina, pamposina, ferrutzina edo ule fina. Ia ba? Hile fina. Ez da zuzena. Ferrutzina. Ferrutzina. Hori bai! Osan dau? Isa! Ekita Josu. Entzun. Nola jarraitzen du ETS eta Txapelpunk taldek elkarrekin eginiko kantuak? Gu gara, we are gara, we are dena, edo gara. We are gara. We are gara? We are the wolf! Ondo? We are gara! We are the children. Ja ba? Ondo? Ele batzuk ere bai. Amonak abesten zidan. Hementxe alegia. Lo kanta bat daukagu ezkutatuta. Aurrera ingo dugu ez da, bikote? Zein urtetan kaleratu zuen Bongo Botrakok abesti hau? Bimila eta zazpian, 2009an, 2010an edo 2013an? 2009. Bederatzikoa da? Ez? 2010. Hori bai. Ondo. Uda hartan ere, Ze dantzatuko pakete zenuten. dakotzanik kantoneri bai. Ez, Oso txarra. Bueno. Te. Bai, guztetan? Dagokionari, bai. Parandarakota? Ez. Txipiron? Ez. Ian Helene? Ke ba. Ke ba, ez dugu askatuko. Ba, Eki Josu segi lanean. Nongoa da, Lorea Argarate musikari eta ekoizlea, Bilbotarra, Ibartarra, Elgoibartarra edo Durangokoa. Elgoibar. Elgoibar? Ez? Durango. Ez da Durangarra? Bilbo. Bilbotarra? Bai. Bere garaian Lasti Parties DJ bikoteko kide. Gertu da, eta eskua askatzeko aukera daukazuen. Saiatu nahi duzue, Joldi Julen? Lo kanta bat, amonak abesten zidan? Bai, eta amonak abesten zidan. Bai. Askatuko dugu? Baina ez... Ez. Eki Josu. Zein musika estilotan aritzen da Diana Krall, Kanadarra? Rock, jazz, pop edo folk estiloan? Pop. Pop? Ez. Vale. Jazz. Jazz. Bai, Donostian. Izan da askotan, jasaldian. Ondo da estilo asko, uztartuz. Bai, ez da? Bai, Tiere, hau bai ona, doktore. hau bai ona. R eta hitzen bat oso agerian, ja? Ian eta Helene, saiatu nahi duzue? Ez niño ez. Aurrera ingo dugu, ba? Non dago, Arretxina gauzoa? Berriatuan, Elorrion, Markina Xemeinen edo Aulestin. Bai? Aulesti. Aulestin? Ez?
Hori bai. Errebotean oso erne. Bai. Loa, loa, txuntxurun berde, loa, loa, masusta. Ez. Bai, zuzena da! Komo dira zuentzat? Oso, ondo! Jodik egin ditu lan guztiak. Askatu, esan du ez, da zuzena. Zalantzak. Ederto. Xili zineten. Tensio pixka bate batean lera. Banatu dugu lehenengo komodina eta bigarrena. Banatzeko daukagu Ian Helene, ez duena izango da eskua, eutxi aldala. Eta enuntziatuak dio, bigarren esku honetan, Medina Grisekoek diote saiatzen direla. Pareta mila dauzkeuta gure paren, eta erresa ez dan arren, kareta kenduta zaudenen, ai, ez dakizu zauden. Ze guapa, ze guapo, ze polit, ze sexy. Uste bara sexy. Guapo. Errebotea. Guapa. Errebotea. Sexy. Zaudenen, ai, ez dakizu sexy zauden. Oso ondo, Zauden, mozorroi gabe. Ederto. Ian Helene. Zein irlatan egon zen Napoleon preso? Ascensión, Santa Lucia, Santa Elena, Guadalupe. Santa Elena. Hilbe bertan. T, letrak zuentzat. Beste bat. Zein estadiotan jokatzen du Biarritz Olimpik rugby taldeak? Jan Dauger, Aguilera, Altamira, Landare. Vale. Jan Doger hori. Agileran. Oso ondo. Izkia zuentzat. Askatuko dugu, Joldi Julen? Ez, baurrera guez. Ian Helene. Nola esaten da handia, bergaran? Azarrea, azapa, azaia, azarra dia. Azaia. Errebotea. Azarrea. Zuzena da. Ikain. Ese. Eta, jarraitu egingo dugu, Ian Helene. Zein da Izarok kaleratu berri duen kantu honen izenburua. Zuntxitu, isa eta besteak. Isa, zuntxitu, besteak, zuntxitu. X eta besteak. Oso ondo. Letrak agertu dira. Ondo aurrera du dago, esatia? Ian Helene? Saiatu bai. Zuek saiatu? Ez, guazen aurrera. Europako zein herrialdetan dago Po, ibaia. Italian, Suitzan, Monakon, Frantzian. Suitzan. Errebotea. Italia. Italia, zuzena da. D. Saiatuko gara askatzen? Jarraitu egingo dugu? Ian Helene, guazen. Venga, musika pur bat. La Polla Recordsen, zein kanturen hasiera da entzun duguna. Txus, no somos nada, Johnny, salve. Txus. Txus, ez da! Nervioso. Apa, Julen. Esa soia hori. Saiatuko gara, Ian Helene, ez esaten? Ez. Ez, guazen aurrera. Zein koloretakoa da? Islandian dagoen itsasargi hau. Urdina, gorria, laranja edo berdea. Gorria. Berrebotea egingo dugu. Urdina. Beste rebote bat. Venga, ekizozu, erantzun bat. Laranja. Saiatuko zarete? Bai. Bai, askatzen? Guazen. O bat ere, badago, bide batez. Batzutan ikusten naiz, hau dena aldatzeko gai.
Zuzena da? Bikain! Komodina, egin jozu oso ondo. Vale. Joldi eta Julen, komodin bat eskuratu dugu, beste batek ere kalterik ez du egingota. Hauxe, 3. eskua. Egia polit bat. Nola esaten da, zati txikia eran dion. Zirbitza, girbitza, tirbitza edo bitza. Bitza. Errebotea. Girbitza. Girbitza. Oso no. Ene. Aurrera. Musika. Gati bururen zein kanturen hasera da entzun duguna. Gabak zerueri begire, askematxe, zeu, edo bang bang, txiki txiki, bang bang. Joldi Julen? Ez dakit, Azke maite. Azke maite? Bai, zer horrekin batera. Azke bizi. Oso ondo. Aurrera. Begiratu ondo, zer kendu dugu iruditik? Aitzak, itxasontzia, txoria edo ostoak. Neuroporretako argazkize da? Boa, bai? Eta neu falta, hor? Zerbait, bikote? Txoria. Errebotea? Aitzak. Aitzak? Bigarren errebotea? Ostoak. Ostoak? Zora garri. Oso ondo? Zale gutxarra, I. Oporretan egoteko ere? Ja ba. Aurrera ingo dugu noski? Bai. Jaude, Julen! Zein da gizakion ezurrik txikiena? Ingudea, eskafoidea, estribua edo mailua? Mailua. Ez? Ingudea. Ez da ere? Estribua. Epa, Zarri. daun non dau ba? Bestea belarrian, eskumuturrean, Ja, estribua... eta estribua, ez dakigu, Estribua. ez dakigu, non dau? Itxasontzian edo... Ian Helene, askatu nahi duzue? Keba. Ba, ez bada, egia polit bat. Zenbat eskailera igo behar dira Gaztelugatxeko ermitara iristeko. 221, 241, 251 edo 261. 221. Bai? Ez, gehiago. Geixiago? Eki Josu? 251. Ez da zuzena? Vale. 241. Hortxe tartean. Lerto. Bikain. Hala ere, nondik hasten zaren kontaten Bai, garrantzitsue. Behien dauzaulan batzuk zabalak, dordun hori kontatzen mazu. Bero etxekoak ere, portalean. Bada ez bada, La Moda taldearen 1932 kantuan esaten den esalditxoa daukagu hemen. Saiatu nahi duzue? Ez. Ez. Venga, Joldi, Julen, guazen. Nola jarraitzen du Zetaken kantuak? Alaba gara, pertsona gara, neska mutilak, seme alabak. Alaba gara. Alaba gara, ez, Seme alabak. seme alabak. Oso ondo. Erre. Eki Josu? Eta La Moda zaleak zareten. Hortxe euren kantu bateko zatia. Bai? Guazen, venga. Ikusmena galdu daiteke begirada inoiz ez. Ona da, Zuzena? Bai! Ondo. Bigarren komodina. Eki eta Josurentzat. Oso ondo, markagailuak zein da zuzenaren aurretik, 2 komodinekin eta 280 punturekin Eki eta Josu. Ian eta Lene, 370, 360, Joldik eta Julenek eta komodin bat. Laskoitiarrak indartxu hori behar dugu. Indarra zein da zuzenari aurre egiteko. Gure azken proba buruz burukoaren aurretik, 3 panel, guazen, utxik ez egin, 11tik, 3 ez dira zuzenak eta zuek zuzenak diren 8 asmatu beharko dituzue. Marrazki bizidunetako txakurrak nahi ditugu lehenengoan. Idefix, Milú, Piglet, Odi, Lambro, Elur, Goofy, Pluto, Snoopy, Sylvester, Jaiko. Txakur bat.
Eki Josu. Pluto. Disneyko txakur horia. Ian Helene. Snoopy. Komikietan ezinbestekoa. Joldi Julen. Da neure txamarran. Baita ere. Lu. Eta Tintin. Eki Josu. Lambro. Hau jei direna. Ideafix. Obelixen txakurra. Hore izan txakur txikitzu, Da bera handi. Joldi Julen. Goofy. Gizaki itxurako txakurra. Ba, oso ondo gabiltz, oraindiko kerrik egin gabe, bi erantzun zuzen geratzen zaizkigu, Eki Josu, marrazki bizidunetako txakur bat, hauetatik. Odi. Garfilen laguna. Ian Helene, komodin barik iritsi gara, baina aukerekin momentu honetan. Asmatzen badugu? Puntu benak zeuentzat, zuzena da? Zintxaren txakurra. €1 puntu. Ba! Sekulako pausua, eman dute, Ian Helene, aurrerakada ikaragarria, puntuak behar dituzte beste bitaldeek, komodinak ere badaituzte, bigarren errondan golf jokalariak nahi ditugu. Fernando Artola, Arnaud Masí, Jon Ram, Elvira Larrazabal, Txema Olazabal, Sandrin Mendiburu, Beatriz Rekari, Jose Alustiza, Adriano Taegi, Carlota Ziganda, Maia Romero. Jon Ram. Jon Ram. Barrikarra. Joldi Julen. Txema Olazabal. Mitiko bat. Ondarri biharra bera. Eki Josu. Komodina. Ez. Bai. Ez, Sandrin Mendiburu. Lapurtarra, sondo? Carlota Ziganda. Beste euskal izar bat hau. Adriano Taegi. Golflari Donostiarra. Eki Josu. Komodina. Komodina, erabiliko dugu, bizirik jarraitu izateko errondan, komodinaren truke erantzun zuzen bat. Arnaud Masí, lapurtarra hau ere. Bi erantzun zuzen oraindik. Ian Helene. Beatriz Rekari. Naparra. Joldi Julen erantzun zuzen bakarra. Komodina. Komodina erabiliko dugu, trukean. Erantzun zuzen Elvira. Eta €1 puntu zuentzat. Eta puntu guztiak. Hirugarren errondara goaz eta puntuak behar dituzue, Eki Josu. Eta hasteko Joldi Julen zeuek erantzuten hasi, New Yorken kokatzen diren telesailak nahi ditugu. Friends, Mad Men, Girls, Grey's Anatomy, Fleabag, The Big Bang Theory, New Amsterdam, Succession, How I Met Your Father, Gossip Girl, Russian Doll. Friends. New Yorken kokatzen. Manhattanen. Eki Josu. Grey's Anatomy. Medikuak, Medikuak Seattleen. Seattleen. Bai. Dorre hori ikusten da. Bai. Ian Helene. Gossip Girl. Upper East Side zonaldean zehazki. Succession. Ze ona, Succession, eliteko familia bat, New Yorken. Ian Helene. Lasai. Jokatzeko aukera bitaldeek. Guazen, erantzun bat. Girls. New Yorken biziren lau emakumeren historioa. Joldi Julen. New Amsterdam. Ondo? Ian Helene. Mad Men. Hirurogeiko hamarkadako New York. Joldi Julen. The Big Bang Theory. O pasadenan. Kalifornian dauz. Ian Helene. Vale.
Ez errez galtzeko, bota bat. Russian Doll. Bikain? Venga, daia jokatu egingo dugu. Venga, azkena, venga. Ba, Fleabag. Flipa. Flipak Londonen. Londresen. Punturik ez. Baina markagailuak onela ditugu, bueno, kanpoan geratuta, ja, erabakita zegoen, 280 Ekik eta Josuk, 520 Ianek eta Lenek, 510 Jondik eta Julenek. Eki eta Josu, lastima, 6garrena izango da miluzeko azkena. Ze sentsazio bikote? Ondo, benea. Iraune genuen, baina. Bai, ez da, bueno, orain arteko ibilbidea ere oparoa izan da, esan bezala 6 saio egin eta osatu egin behar baitira. 200 euro irabazi ditugu, saioa zena aipatu dugu, saria nola banatu horrekin zer egin. Pisura bideratuko dugu, diru hori? Igual ez, Igual ez. Igual zuen artean. Bai, hori zegoen artean izan behar da. Bueno, gogoratuko lehen hezkuntza ikasteneki, Gasteizen pizukide, Josu Euskal Filologiarako kontuekin. Gozatu asko, ikasi asko, ondo pasa, eskerrik asko, Turtziarren. Apa, bikote, esker! Bitaldeak ere lanaz oso fina egin da, Ian eta Helene, Joldi eta Julen, aurrera egin dugu, bereziki pozik, Joldi eta Julen, ez da? Bai. Gaur miluzera iritsi, eta aurrera egiteko giltza topatu dugu. Pozik. Erne orain, Bai. Sokatira dator, badakizue, galderak, bizkor aritzen direla, soka ere abiadura geroz eta biziagoan. Oso gertu, baina 10 puntu gutxiagorekin zelkatuta, zuek erantzuten lehenbizikoak. Ados? Ados. Ba, bitaldeek hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Zein kiroletan aritzen da, Irati Idiakez getariarra? Piraguismo? Snowboardean, ahobiziz gain, beste zein rol har dezakezu Euskaraldian? Belarri pres. Zuzen. Zeintzuk dira, udalerri euskaldunen mankomunitatearen siglak? UEM. UEMA. Jarraitu abestia. Ez dakit zer pasatzen den. Azken aldi hontan. Osondo, zein hilabetetan hasten da negua hego hemisferioan? Ekainean. Ekainean, zuzen. Semaforoan, zein da goiko aldean dagoen kolorea? Gorria. Bai. Zein zen Itoitz musika taldeko abeslaria? Juan Carlos Pérez. Bikain. Porton bazaude, zein herrialdetan zaude? Portugalen. Portugalen. Euskal Herriko zein hiritan dago Nabarreria burgua? Iruña. Iruñean. Brontzezko zein objektu arkeologiko aurkitu zuten Irulegin? Eskua. Eskua, bikain. Zenbat izar ditu Michael Jacksonek Hollywoodeko ospearen pasealekuan? Bat. Bi. Zein da kobrearen ikurra? CU. CU, oso ondo. Beste zein lurralderekin da mugakide Bizkaiko Arratia Nerbioi eskualdea? Gipuzkoa. Arabarekin. Zein da Txileko hiriburua? Santiago. Santiago, bai. Gipuzkoako zein herritan ospatu ohi da irailean Olagarro eguna? Paso. Zumaian. Jarraitu gozategiren abestia. Gero ez natzien lagaitxu etxien zure... Paso. Marrubi usaintxue, Kanarietako zein uhartetan dago Timanfaiako Parke Nazionala? Lanzarote. Zuzen, zenbat erre ditu erradiografia hitzak? 4. 3. Zein kiroletan aritzen da Aritz Erkiaga Izpastertarra? Mendilasterketan. Zestapuntan, nola deitzen dira juduen elizak? Sinagogak. Zuzen, zein da Fito abeslari bilbotarraren jaiotza izena? Adolfo... Adolfo, zuzen, zein lurraldetan dago Sollube mendia? Bizkaian. Bizkaian, bai. Zein zen Pedro Agerre Azpilikuetaren izengoitia? Txinardegi. Axular, jarraitu aurrentzako jolaskanta ikusi makusi? Zer ikusi. Zuzen, Jupa. zeini pasadio lekukoa Kike Amonarrizek Euskaltzalen topaguneko lehendakari izateko? Paso. Irati Iziarri, zein hiritan dago Olarizu parkea? Gasteizen. Gasteizen, zuzen. Ze koloretakoa da hizkuntzak ikasteko Duolingo aplikazioko txoria? Urdina. Berdea, zein hiritan du EHUk psikologia fakultatea? Donosti. Donostian, zuzen. Zein sukaldaritza saio aurkezten dute Zigor Iturrietak eta Patrizia Bitelik? Txoriene. Txoriene, bai. Ze likido gorriska bota hoitzaio ogiari Katalunian? Tomate. Tomatea. Zein da Serbiako moneta? Rubloa. Dinarra. Zein hilabetetan ospatzen dira Iruñean San Fermin txiki jaiak? Apustuen. Irailean, zein arte disiplinatan aritzen da Garazi Etxaburu? Margolaritzan. Dantzan, otsaileko zegunetan ospatzen da Maiteminduen eguna? 14. Osondo, zein ogi gozo da ohikoa jatea Gabonetan Italian? Opila.
Panetonea, zein hilabetek du izenik mozena? Ekaina. Urriak, zein unibertsitatearen gastronomia fakultatea da Basque Culinary Center? Unibertsitatekoa? Mondragon Unibertsitatea! Juta, aratatu baitu! Ioldi Julen, oso ondo, sokatira bikain ikusi dugu. IMTLN aurrera hortxe ibili gara, nervioekin zen moduz. Ondo, baina urduri. Urduri. Eta hemen gauzazko egin behar batera. Entzun, erantzun, alkarri begiratu. Urrengo alasaiago. Ondo, Julen Joldi, ezagun zain urrengo miluzen. Oikote! Eka, ondi zan. Elene eta Ian, bi saio eta bi final. Bai. Ez dago txarto, Oso ondo dago. Ez da beste maite minduen eguna, noiz ospatzen den asmatzeak lagunduta, ondo apuntatuta daukagun data, noski. Ondo apuntatuta daukagun datua, zakuan daukagun diruko apurua, erne gaur jokoan, 51.775 euro. Iupa! Eta segitxaloka, haupa, zoitia, haupa zuek! Bortzea, Azkoitiko institutukoak prest gurekin jolas egiteko hemen, ikusiko dute, eta zuek etxetik. Iritsi da, momentua geurekin bat egiteko, eta gurekin jolas egiteko. Ian, dirutza hori eskuratzeko momentu honetan Euskal Herrian posizionatuta dauden biak zeuek. Orduen, aprobetxatu, 11 egoki osatu, eta aurrezko galdereren erantzun zuzen emon. Ondo ez da? Ian, Elene errez? Bueno. Ikusi egin behar? Zorte hon, bikote? Gaur, jakin nahi duguna da, Oskarra jaso duten umoregileak. Denbora. Buster Keaton, badauka Oskarrik edo ez? Leslie Nielsenek? Charles Chaplin? Gregor Fisher? Whoopi Goldberg? Jerry Lewis? Groucho Marx? Harold Lloyd, badauka Oskarrik? Roberto Benigni? Benny Hill? Robin Williams? Egiaztatu egingo dugu, 11koa osatuta, bi akats bakarrik. Ian, Elene? Adatu dugu bat eta konprobe. Sartuko dugu bat eta ingo izatena. Hiru akats? Zeintzan jarratu. Bai, Beste bat sartuko dugu. nik sartuko nagoen, bai. Ego batetara. Igual. Bale. Eski honetan noren artetik. Hau aterako dugu. Charles Chaplin jarrako dugu. Bale. Hiru akats? Ez asko da zen izan. Bi edo txartu. Bale. Igual. Hau genuko dugu. Benny Hill. Ez dakit. Nik igual. Hau nik ez dakit nola. Atarako dugu hau. Eta beste bat konbi behar dugu. Bale. Hau kendu dugu. Pietariko bat sartuko dugu. Edo Hola nitzi. Edo bat Ah, vale. dugu. Leslie Nielsen sartuko dugu. Bale. Azken segunduak? Elene, Ian, denpora eta aurrezko galdera zuentzat. 11 hauetako bi oso ezagun egin ziren ETB baten emandako telesailengatik. Zeintzuk, denpora? ETB baten. Roberto Benigni ez. Robin Williams. Seriaren baten. Azken segunduak, aukeratu, pare bat. Bale. Eta hau. Robin Williams nik enetik. Bale, ba, venga. Zemuz? Galdute. Bai, neko galdute, bai. Oskarra jaso duten umoregileak, hori da, eskatu duguna, eta batzuk ezagunagoak beste batzuk baino, batzuk gaur egungoagoak beste batzuk baino, oso ezaguna guztiak ala ere, baina jakin behar Oskarra baduten edo ez. Charles Chaplin, Charlotek, badauka Oskarrik?
3 Oscar lortu zituen Txarrot Handiak, 2 Ohorezko Oscar sari eta bestea Candilejas filmaren soinu bandarengatik. Groucho Marx. Oskarra bai? Ohorezkoa, honek ere, 1974 urtean. Ze ona, Boi. Buster Keaton. Oskarra dauka? Ohorezkoa. Kasu honetan, 1970 urtean. Aitagaz ikusten dituen nik. Buster Keatonen pelikulak. Jerry Lewis. Ez dauka, Oskarrik. Iragazle Txoroa filmaren protagonista. Ez du Oscar saririk ez. Harold Lloyd. Maite dugu bebai. Baina ez dauka? Oskarrik? Zuzena? Zinema mutuaren artista handienetako bat, baina Oskarrik ez. 125 euro, Helene Ian Baguez Gorantz, Roberto Benigni, Oskarra jarri diogu, bai? Bikain, 2 Oscar jaso zituen bizitza ederra da, filmagatik. Ze ederra pelikula, ze ederra momentua, Sofia Loren egaz. Segulakoa. Robin Williams, Oskarra eman diogu, merezita? 1988an jaso zuen Oscar saria Will Hunting zintzoa filmarekin. Benny Hill, Oskarra eman diogu, bai? Lastima. Leslie, Gregor eta Benny Hill hirurak baiezkoan jarri dituzue eta ez dute Oskarrik. Eta beste akatsa, Whoopi Goldberg, hasiera batean baiezkoan jarri gero aldatu, 1980an, alegia jaso zuen Oscar saria Ghost pelikulagatik. Whoopi Goldbergek, bai? Azken momentuko aldaketa biak ez dira. Zuzenak izan, urrezko galderarekin. 175 euroiek astuko genituzke eta 1000 euro eramango genituzke etxera. Helen eta Ian. Momentuz 175. Eta 1000 eurorako, jakin behar duguna da, 11 hauetako 2 ETV baten ikusi genituela eta oso ezagun egin zirela. Euretako bat izan daiteke, Gregor Fisher, zuzena da? Gregor Fisher, alegia, buruzo hiltxo. Ezinbesteko bat, ETV-en, ez? Ezinbesteko, Oso ona, Beste mitiko bat beharko genuke. Leslie Nielsen bada. Mitiko bat. Beste mitiko titizale bat beharko genuke eta Leslie Nielsen adibidez bada. Asmatzen badugu, 1000 euro. Helene, Ian, Leslie Nielsen. Zuzena da? Benny Hill, gora eta Benny Nielsen ginen bere. Lastima! Helene Ian, baina gaur ere lanak fina eginda, finalera iritsi, eta 175 euro gehiago eskuratu da. Eta ETV bateko izarrak izango zarete berriz ere, segi, hortan, mikote? Etxeko guztiekan eskarrik asko, ETV baten atxine Benny Hill ikusten gaur iluze antzeko. Segi, bai. Antzeko bai. Korrika bat gara,